Mi padre estuvo condenado a muerte y pasó unos cuantos años en el Dueso. Un tío fue fusilado, otro tío tuvo 2 condenas de muerte, 2 otros tíos murieron en el frente, 2 tías estuvieron en la cárcel. Nire aitzitzia eta mamak gerran bizi zendakoen inguruan isiltasuna. Nik 21 urte izango nituen, hemengo kuartelean, Zarauzko kuartelean, torturatu zuten oso modu basatian Andoni Agirrezabalaga. Mi chiche, que era una bellísima persona, por las noches, venga a desfilar. Íbamos al pasillo y cantaba el Eusko Gudarian él y yo desfilaba con la escoba, ¿no? Leonet zan Tolosako elektrizista eta Martutenen bomba batez hil zuten. Buruan, gorputzean, hiltzatuta gelditu zaidan heriotza izan da Mujika Herzogena. Txikitan 9 urte genituela, klaseko bati, Amaiari, aita hil zioten, soilik abertzale izatearren, ez? Nik 10 urte nitula, 5 amai lotan geundela Guardia Zibila etxean sartu gauerdian da aita eraman zuten. Nire lagun bat hil zuten Lekition tiroteo batean Benito Mujika. Ni txiki izan nitzanean ikastorara bidean, betiko tabernan eta beti bezala kafea hartzen izan herritar aurra hil zutenean isiltasuna. Ikusi dut familian bertan etaren beldur egon den jendea, ez? Nire gurasuak bizizian etxean azpizan zauan banketxe baten, lehergailu bat ipini zutelako etxera sartu ezinik egon ginen hartan isiltasuna. Jose Mari Korta, hil baino 4 edo 5 egun lehenago egon nintzen berarekin, eta hizketan hartu ginen orduan zegoen giro politiko gogorraz. Ni badut lehengusu bat oraindik ere kartzelan, ala moduzko epaiketa bat izan zuelako, ez? Abuesa lo conocía de Vitoria, pues era unos años mayor que yo, pero pues de cuando andábamos los jóvenes por ahí, de bailes y esas cosas, ¿no? Y es muy duro. Jose Arregiren kide izan izela eskola, txikitako eskolan. Torturaz hila izan zen. También otro amigo que ha perdido la audición, los oídos de los golpes en las orejas, ¿no? Jose Luis López Lacallarekin behin gehiagotan aitatzen nion hori. Bueno, eztabaidatzen diago, diskutitzen diago, baina gero hurrengo egunean berriro ere xordi bat hartzeko bat ere problemik itzek hau elkarrekin, ez? Indarkeriak nire memorian sortu ditun arrakalek izen bat daukat eta izen hori da isiltasuna. Isiltasuna da zerbait ikusten ez dena, eta isiltasuna da gora bera esentzialak kontatzen dituena hitzik gabe. El miedo ha estado ahí presente. Miedo a hablar, miedo a pensar, miedo a opinar, miedo a decir, ¿no? Ahaztu nahia, eta isiltasunarekin gauzatzen da. Koldarkeria isiltasunarekin eskutatzen da. Isiltasunak gauza asko eskutatzen ditu, baina baita ere gauza asko esaten ditu. No digas eso. No hables fuera de casa. Cuidado con quién hablas. Intuitiboki eta aldnuen bezala igual testigantzaren batzuk eman ditu dela Joiesen omenaldira saltzearekin eta beste ingurune batzutan ene iritzia garbia saltzearekin. Baina oraindik begiratuta iruditzen zait gutxiegi. Eta gaur egunetik begiratuta gehiago egingo nukeela, ezta? Eta nik ez dakit hori beste batzuei buruz izan dezakean, gizarte osoak zer egin behar duen, ezta? Baina bai batzutan atzera begiratzen jakin behar dugula eta nik nire kasuan hala ikusten dudala, ezta? Nola sentitzen nuen, zer pentsatzen nuen urte horietan? Nora begira nengoen? Berazadi, izeneko industrial bat hil zuten, eta gogoan dut,
hileta egin ziotenean, nik ikusi nuela jende gutxi bat hiletara joaten eta jende asko begira, eta tartean ni ere begira nengoenetako bat nintzen, eta nola harrek, 20 urte, 21 urte izango nituenik, harrek deseroso sentiarazi ninduen. Nola, horren beste urtetan, egon dira gertatzen egon diren gauzak, etaren ankerkeriak, izugarrikeriak, eta nik ez ditut horrela, hitz horiekin bizi izan edo hauteman, ez ditut horrela pertzibitu. A veces se toman decisiones muy a la ligera en épocas de juventud, ¿no? que marcan después para toda la vida, para ti y para la gente que estaba afectada por eso. Etak eragiten zuen sufrimendua jasaten zutenei, ez nien maila horretan begiratzen, ez nien nire maila bereko gizaki bezala begiratzen, ez da orain oso gorra egiten zaidan hori onartzea, ez da. Etak baldarkeriaren bat egiten zuenean aurrekoa baino areagokoa, nola hedabideek eta politikariek esaten zuten etak jauzi kualitatiba bat eman zuela. Eta ni pentsatzen nuen beti, eta pentsatzen dut orain, jauzi kualitatiboa guk ematen genuela. Nik uste nuen begiratzen nuela, baina ez nuen begiratzen. Ez nituen berdin ikusten, ez nituen ikusten gizaki, sufritzen zuten gizaki bezala. Zerbait gogorra egin eta asumitzen genuen neurrian, gero eta bera lasaiago zegoela beste pauso bat areago emateko. Eta horrela joan zela, nolabait, mailaka, handitzen indarkeriaren gogortasun hori. Eta jauzi kualitatibo hori guk eman esan ez bagenu, gizarte gisa eman ez baldin bagendun, irentsi egiten genuelako eskintze zitzaiguna, ez zela gertatuko edo ez zela iritsi zen tokiraino. Aitak berak urte hartan bertan eta pixka lehentxeago gogoratzen dut nola esaten zigun ez zaiola gustatzen Carrero Blancori buruzko kantua. Eta guk orduan dantzare txikitan eta gure giroan kantatzen zen Carreroren kanta eta jertzea botatzen zen gora pixkat imitatuz Carreroren kotxearen hegaldi hura. Eta esaten zigun ez egiteko horrelakorik. Pertsona bat hilketan ez zegoela zer ospaturik. Heriotzaren zelebrazioa ez zait sekula gustatu. Eta behar bada, heriotzaren zelebrazio horiek piztu eta eragin izan didate beti ere indarkeriaren aurreko nire jarrera. Yo creo que ninguna idea política justifica ninguna muerte de nadie, ¿no? Eso es una lección que hemos aprendido aquí muchísimo, especialmente aquí, ¿no? Uste dut hori gizarte honetan ez zaidan ari bakarri gertatu. Asko eta asko gertatu zaigula eta oraindik ere hor isiltasun handi bat dagoela gure aldetik. Gogoan hartu behar dugu, memoria esaten dugunean, kasu honetan, ez dela gogoratzeko memoria, edo behintzat ez da hori bakarrik. Helburua ez da gogoratzea, helburua da egila edo egilak agirin jartzea. Eta agirin jartzea justiziaren alde. Nik uste ona dela aztea batetik, baina bestetik baita ere gogoratzea, ez da. Esaten dute memoria selektibo dela, eta selektiboa izan behar ere. Baina, selekzio horretan ez dezagula bakarrik selekzionatu gure patxadalako behar duguna, baizik eta ikasteko komeni zaiguna ere bai. Denok nahi dugu gure irizpidea eta gure biktima atera eta horri jarri mahai gainean eta hori izan dadila esku. Eta egila da, min hartu dunak eta min handiak eta min izugarria deno dakiko, horrek esku handia dauka, zuk ezin dezu aztu. Mina, injustoki mina hartu duen persona bat edo jende bat, ez? Baina azkenian esku, benetako esku bat, da gizarteak bere osotasunean. Retrovisorea bada nolait kotxearen aparatu bat eta atzera begiratzea ere bada komeni den funtzio bat.
Eta bestetik nagusiki ikasketa. Uste dut, komeni zaigula memorian txertatzea ikasteko behar duguna, ez da? Pentsatzen dut, orainak ematen duen aukera hau harrapatu beharko genukela. Eta uste dut, isiltasunak irauten baldin badu, horrek ere beldurra ematen duela. Tresnarik eraginkorrena da heziketa eta hitza. Sustraizarretako jakindurietatik eta gaur egungo reflexio etiko berriagoetatik uste dut badeitugula nahiko oinarri gauza batzuk ez errepikatzeko. Bi pausu erabat beharrezkoa direla. Bat, kontuan izatea zer gertatu den. Gogoan hartzea zer gertatu den. Ez egitea ezer ez balitz bezala, ez da? Eta uste dut 50 urte hauetan badagoela ikasteko. Eta batzutan ikasketa hori deserosoa dela, baina behar bada hori dela, memoriaren irizpidea, ez da. Mi padre decía, perdonar pero no olvidar. Perdonar porque no tiene remedio y porque el ojo por ojo no llega mucho. Pero olvidar no, nunca olvidar. Denen parte hartze batekin osatutako memoria bat. Memoria zintzero bat, gertatu den guztia, ez onartu noski, baina gertatu den guztia kontuan izan da, existitu dela eta ukatu gabe existitu dena. Bakoitzak onartu behar du bere ardura, hori ere bai. Egin dutenek, eragin dutenek eta isildu direnek. Edo egin dugunok, eragin dugunok eta isildu garenok. Yo no te convenceré, tú no me convencerás, pero juntos, tal vez, seamos capaces de buscar otro camino para entendernos. Ez da bihurtzen gizarte oso bat, egun batetikan bestera demokrata, legeek erabakitzen dutelako hau demokrazia izango da hemendikan aurrera. Ez, demokrazia guk egiten dugu edo ez du inok egiten. Gure gatazkan hil diren pertsona guztiek hil ziren egunean bizi nahi zuten. Orduan nire gogoeta hori da. Bizitzaren aldekoa, duintasunaren aldekoa, giza duintasunaren aldekoa eta errespetuaren aldekoa.